Kaixo, txoriene, kaixo, zigor iturrita. Hemen txagauz, ostegun viral bat geixau aurretik. Eta horrek esan nahi dau, bueno, famatuak dien errezetak atala itxugula internetetik, eta ona ekatze itxugula, probatzen, ia goxua dauzen, edo bakarrik ikusgarri xadien, ez? Hori da. Askotan pasatzen da, kanpotik oso politxak, edo zabalduta, bueno. Ero eguneko honez direla ataratzen, beraien esaten duten moduan. Hori da. Beraz, goiaz probatzela. Nik ekarri dutena da, gabonetan, hola neitzen da, errezta bat. Bai. Baina, normalian, azpizunak neitzen dala, dala azpizunak Wellington erara. Bai, hain dugu, zutxerriana, eta bai? Azpizuna, bueno, behiana, biak inditu, ja. Bagaur, bueno, irugarren aldi zein bai? Eta kasunetan, izokinak. Bitu, nik, arraiana sekula ez dut jan, Wellington erara. Sekula. Beto. Beti, ia gustatzen gatzu. Bai. Bai, se egisa da, ora, egonaz ikusten errezetia da, eta 45 minutu die labian. Orduan, horrek, claro, historiak bia dauden boria, baina arrainako 45 minutu ez dakit. Baina historia 45 minutu ez dauz behar. Hainbeste? Errezta, nik zukezatzen duzu mesela. Ze temperaturatan jartzen du errezetako? Eunda laro geitan historia. Bueno, normalan historia 200 ere izaten di, baina. Eunda laro geira 45 minutu. 40 minutu. Ni gehi irutzezat. Bueno, eta arraia lehen hau ingo zan, arraia. Joango gara, aztertzen guk errezetia irakurri eta hori ekartzen dut zuegu. Venga. Gero, gomendioak gero. Errezeta ointxe. Barrengorriak txikitu eta sartagi baten kozinatu guztiz lehortu arte. Gero ziazerbak salteatu gatzapur batekin eta mostu. Espinakak gazta krematxuakin eta mozzarellak agaztakin nahasi. Izokinak gatzakin, piperbeltzakin eta eskaiakin ondu, eta gero ingou, ostore xafla bat zabaldu, izokinak gainean jarri, arrain forma eman edo arrain bustanana, hobeto esan da, izokinak endu da oinarrixan jarriko krema eta barrengorrixak. Arraina gainean, krema eta barrengorri geixau, eta beste ostore xafla batekin itxikou. Gero, forma eman gotzau eskatana, holan soberakinekin, eta arrautzakin margotu eta 40 minutuan kozinako 180 gradutara. Gero, sobratzen da nostoriekin baino arrainan xehetasunak edo emoteko arraina nadala da, ez haragixana. Baina, bueno, saiatuko gara behintzat itxen gero ostoriakin, soberakinekin, holan... Bai, bueno. Eskatan, itxura, bai, bideo ikusi dut nuik eta... Xehetasunak. Eiten dizki holako, ba, osto erdiko itxurako lan eskat, eta pila bajartzen dizkio, da... Nien asan da, artista, beraz, nire izango da gixau, etxian ibitzeko lan... beste da... Hor klasikoa da, behai, marrakin nina da, poligrafo, zelan da, laman batea hartu, eta marrak egin da, holan, laukia itxura eman da, eta ez da berdina. Eta aurrera. Baina, bueno, sobratzen da hemen, berak, bueno, neska horrek egiten duen moduan errezeta ikusita, egia da, bueno, ba, historia sobratzen zaigula, eta aukera ematen du, ba, horrelako zerbait egiteko, ero erabiltzeko beste errezetan baten. Nik... Bueno, ba, arraia eta tartean da ibilera, eta hor mosten da ibilera, nuke zagar tarta bat ingo horrekin, zerbait gazien, nuke soberak inoiekin. Bai. Baina, bueno, aukera badau. Bai, bitartian, ba, hasiko naz, bueno, betegarri desberdinak prestatzen. Ze hau, betegarri desberdinak uikugitxo, edo geruza desberdinak ez, bai. Bata, ba, hori, barrengorrixena, bestia espinaka eta gazta krematxuna, eta azkenik izokinena. Beraz, honek itxeko barrengorrixak hori badauka azpizuna Wellington erara, ez? Edo behintzat bai. Hau badauki aman komunian. Gazta eta bestiana, ez? Baina bai, hori da, barrengorriak duxel erara, hau da, oso fin moztuta, bai. Eta ondo erregozita. Honek ematen dabea pate bat, ez da horan bai. fin mozte dituzen. Bai, eta nik ni birrindu egiten du, nik pate bat egiten du. Nik egin izan duanean pate bat egiten du, birrindu eta ondo, txiki-txiki moztuten jalda, baina gero birrindu egiten duzu, eta azkenean igurtziten duzu, gero urdai azpikoa eramaten du baita, ziapea eramaten du, eta garrantzitsua beti, nahita nahi ez, Wellingtonera egindako azpizunetan da, lehenago haragia kozinatzea, ze berez, bestela, ba, guk kanpotik ostoria eginda izango genuke, eta barruko haragia oso gordinik egongo zan, utziko baenun gordinik jarrita Wellingtonera da, Bai, baina arraiakin... Arraiakin orduan, horrelako, gaina, segun beti esaten dena, segun zehatal, ez? Askotan esateko, ba, lupia bat, zenba denbora behar dut labean? Bueno, ba, tamainaren arabera, ez da berdina, ba. Osorekin behar baduzu lupia, irekita liburuan in behar baduzu lupia hori, izaten bada, 600 gramoko lupia txiki bat, ero 2 kiloko lupia bat. Orduan denborak aldatu egiten die pila bat. Eta honekin berdina, ez da berdina, solomo goikaldia, izokinaren gainekaldia dela, ba, lodiagoa ero bustanan aldea erabiltzea, finagoa dela, eta hori. Nik, nire ustez, bueno, 40 minutu gehiegi iruditzen zait, bai, bientzako, ostorea
gehi egin gozan, eta baita bestaldetik... Baina ikusi, zubi gara, jotzut bidixua, eta errezetan hori, zetan zabe. Bai, bueno, lehen esan duguna, errezeta hauek batzutan, ez da gizu, noberak, esan da, pintzakin harrapatu behar dira. Eta, esan, parkatu, Patri. Atzo ibili ginen esaten, sukalde batez, zetrez neri, behar da. Bai. Nik ero, bueno, ba, Patri, izokina dauka gure, nik, koko era da, izokina ingo dut, eta koko lata ekarri dut, eta txak, gaur egun, ez dauka... Hori, errezirekitzekoa... Eta horretara oitu gara, egia da, lehen garai batean, hau, gaiu, hau, ero betikoa, Zukalde guztietan nahi eta nahi ez egon behar zen, gauza bat zen. Ze, lehen lata guztiak, klak, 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 honekin ireki behar zen. Gaur egun, oitu gara, era, erraza da, hartu, eta danak horrela ateratzen, eta jendeak, bon, nik uste dut, jende askori, eman eskero hau, ez leuke jakingo nola erabili, hau, ero betikoa, hogeta gutxi, egun batean froga egin behar dut. Julenei gazetu behar dut, honekin irekitzen. Bai. Eta hori da, bueno, nire amanetxean, hori oso parregarria da, nire amanetxean zukaldian daun telefonua da, lehen goko lan, bueno, hemen eskukoa da, zeia eta ta, buelta amon. Zei, zazpi, ama, guai. Karo, nire alabak hartzen duen, da, aita, eta gau, kuadriako eian bideoa, betu, nire amanetxean zelako telefonua da, betu, nola egin da, eta, a ber, araiz, markatu da, zei, zazpi, iru, eta ez, atzamarra sartu, ra bestaldera, ta, bueltatu ikenda, venga, hurrengo zemakia, ra, ta, hori duela urte batzuk, zele txikitan ezion kasurik egiten, baina gero ja, ba, konturatu zanean hori zegoela, eta honekin, berdina. Bizilagunai eskatu zenik egisa esan, ez aitortuko zut, ez daukadala olako gaiurik etxian, horreke latak zabaltzekoanak, ba, akitera biltzen, baina ez daukaz, ba, ontsa gaur egun dana dauki hau abrefasia, edo erre zabaltzekoan batramankulo hori, baina suertutu jat, noiz baitz, ba, bihar izatia, eta orduan joan ez bizilagunana. Eta bai, Hai, utziko estazu mesedez, ezke, bai. Bueno, ba, Wellingtonerako errezeta hau, azkenen irurai garren amarka da, da oso famatu hazien lehen gadei batean, ba, legunea ipatu, ni hemen, ez da, ditze egiten, ba, lehen pixka zukaldaritza ni hasi nintzenean, eta harinauko argazkia zukaldaritzako liburuetakoak eta oso... Oso dotoria da. Oso rokokoa zan, bai, oso... Rekargaua. Oso kargatua dana, detaile pila bat, bueno, nik uste zukaldaria izateaz gai, izan behar zinen, erdi artista, baina zentzu guztietan, zer daude, bueno, ba, kolorea nola painduta eta ez da izan, da gaur hori pixkanaka, ba, junta, ba, etxeetan bezala, ez? Etxeak ere lehen be, jentiak izaten zituen oso kargatuak, dana, ez da, olako figurita pila bat, bai, eta ez da izan gauza pila. Minimalista. Eta gaur egun, baina janariarekin berdina da, eta etxeen diseinu hori, hori Joan Roca zukaldariak esaten zuen, ba, arkitekturarekin, ba, daukala bere antzekotasuna zukaldaritzak, ze gaur egun ere, ba, etxeak egiten direnak eta asko simpleagoa dira, forma errazak eta zukaldaritza ere, pixkat, ba, nahiz eta ba, errazetatzu komplexuak ere izan, ba, paintzeko garaian behintzat, ba, direla oso simpleak, oso errazak, baita errazetaren izena idazteko garaian. Ze gaur egun, hau izango zen, izokina, barrengorriak eta espinak. Ta, gero azpian idatzi eta txapa guztia, baina plateraren izena, hori askotan gertatzen da ez, biru osagai nagusien izena, eta gero, bueno, ba, nik hori uste dut ez da egit, zerbitzari egitea, hau zer da, bueno, ba, hau benetan ningo dizuete, holako erregozitako hau izango da honekin, labean bukatuta, ez da izan. Bueno, ba, hori ere... Bai, zeo zerekin ez. Bai, eta lehen, hori, hau zan klasiko handi bat, baina gaur egun egia esan, bueno, ba, guk, azkenengoz, holan, jatetxe batean ikusi nuena Maltan izan zen, hor, eta bitxia iruditu zitzaidan, ez? Zaten, ai, ba, hueltian onera da, eta bai ziren razio banakakoak. Karo, ez que hau itxia, hau, elkarbanatzeko izan bida, ze, bueno, izokinekin igual, egin zeike, izokin zati txikitxo bat, eta paketetxo bat holan pertsonako, ez? Baina, karo, azpizun bat osua itxen bozu, bai, bueno, hori elkarbanatzeko izan bida bai ala bai. Patri, ba, daude gauza batzu jatetxeetan, eta gutxienez bilagunentzako jartzen dizutena, ez? Bueno, arrozak beti izaten die, arrozak, beti. Arrozak, bisiguak, eta... Bai, legunean erregoio hartu nauen erretegi baten, bai. Bueno, ere amagin arrebaki nolan erribana, bai. Eta bai, bi pertsonandako minimo san. Horratik, orduan, ze, badaude, ero, ez da, batxuleta momentuan moztu aldizute tamainan, baina egia da, olako erretegietan batez ere, ez?
ba, ze tamainotako sapoak ero dauzkaten, ero lupiak, claro, ero bisigua, ba, gutxienez bi lagunentzako, o hiru lagunentzako, ze ekarri dizkete haundiak, eta ez dute, halo, ba, oberen ahalen, esan duena, lupia, ba, txingarretan inbar bauzu, osorik itea, egin alda xerrak atara, eta ero razioko xerrak momentuan ila. Baina, komplikatu itxen da. Gehien bat, zapore aldetik bestea geratzen da lehorra, ba, osorik itean bauzu, suku guztiak barruan geratzen dira. Orduan, eta olako, ba, ko, lehatzan kokotia, eta olakoak osoikoa dira, ba, bi lagunentzako. Ba, bueno, honekin, egia da, Wellingtonerakoa egin aldituzu, raziokoak, eta guk esetik jatetxe hortan bat zeuen, mosten duzu xerrak tamaina horretakoak, buelta eta buelta markatu iten dituzu, eta gero, bete gaur egun moduan, ostorea gero duxelarekin da horrekin, eta gero, eskatu ala jendiak, ba, laberatu iten dira. Eta gero, badaude postre batzuk, esaten dizutena, segun ze postre... Hori denboraz eskatu jozu. Denborak hori eskatu behar dezula, zerbitzuaren hasieran. Bai, hori da, azkenian batzuk, ba... Normalen hori kulantak eta izaten da, ez? Labian sartu, zazpi minutu bie itxuzu, ba, gero ataratzeko jario korreko. Kulantak ematen du, zazpi sortzi minutu izaten direlako, baina basa duen hor, bueno, nik horretzen eiz genukala, holako zagartarta bat. Bai. Eta ja, montatuta geneuzkan, da izoz gaiuan. Ostoria, gero zagar, krema eta zagar, eta eskatu ala, eta horre bai behar zituen amabosto gehi minutu. Orduan, hori bai gomendatzen duen, baina hori, jatia, ostore bat, egin berria, kurruzkari, kurruzkari. Hori pentsatzen gat oso saia jatetxe batena, ez, denborak eta kontrolatzea. Bitxu, errezeta honetan, gero joango gara gai horrekin, errezeta honetan, hemen txena bil, esebe, ba, barren gorrixak, holan, askar-askar mozten, lapiko hau bai jarrikot martxan, mo, lapiko sartagin altu hau. Sotea, teknikoki itzegin. Eta hemen txe, olio apurtxo bat, eta salteatuko ditugu gatzapur batekin bebai, honek, zia zerbak, espinakak. Lengo gunean erosi genitxun, honek, babyak zienak, za eskeldean erabili begin itxun, hori entzala batenako, baina, bueno, gaurkuan odeaz, hor bere osotasunean, normalean ostuak, ahondixak izaten dira, ja, mostuta etorten dira, za eskenean hau inbideguna da gero, bueno, murriztu pila bat, eta gero zatitxu, zatitxikixetan, berez? Eta opete garre moduan doak gaztarekin, ez? Nastuta? Hori da. Vale. Gaztakin nahazitxa, eta gero, ba, bueno, nahi badozue egozitxa bebai, endeik, guk salteatu inditxugu, ba, ba, bueno. Oso, no? Errezetan holanda, bolako. Denboran eta zer esan zaten izinen? Ba, pentsatzen gat, zaila, ze, adibidez, bueno, nire guztatzen gat, etxean kozinatzia, ez, vale. Bikotiai, eta, bikotiai lagunentzako edo. Baina jatetxe baten, pentsatzen gat, zaila, ze, mai pila bat dituzu. Desberdinak. Bakoitza, vale. Ordu baten sartu da bazkaltzera. Ez dakit, batzuk izaten dira oso motel jaten da bienak, beste batzuk oso... Hori, zerbitzariak ere maten zaitu. Claro, baina hori, zerbitzariak esan, gero hau... Zerbitzariak lehen lan tara... guk denbora batzuk badau, eh? Sartzen da zerbitzaria, a ber, lauko mai bat. Nahi dute, bi abakanto ensaladak, gero fua nahi dute, eta bigarrenak, hiru lupia, eta bi azpizu. Vale, pun, azteza lehengoekin. Lupiak eta azpizunak markatu iten dituzu, ez dituzu bukatu. Plantxan egin eta bai. Jartzen dituzu izkina batean. Ha, teori, zuk... Teoria bai, baina gero, izan bida oso ondo antolatu izara. Bai, baina hor behar dana da lantaldea, hor behar du. Zerbitzariak esan, bueno, irugarren maikoekin lasai hartu, oso polikidoaz, ero, danai argazkiak atertzen ari dira, eta... Bai. Pazientzikin hartu oraindik batek erdia falta zaio. Orduan bigarrenai, bigarren plateretakoei gelditu egin berdi, Ero kontrakoa. Presa handiak indatoz, sartu bigarrenak ja labera bukatzera. Ziztu bizian doaz jaten lehenguakin, gaina esan digute presa daukatela, normaleago itxoiten ongo gine, baina sartu bigarrenak labean ja. Orduan, hor garrantzitsua da, zerbitzaria dira gure begiak, ez? Uh-huh. Eta hor, bueno, ba, zerbitzariak esan behar dizute, hau aurrera bota, ero gelditu, ero askartu. Eta bai heltzen da momentua, bueno, ba, dauzkazula, ba, hori, amar mai, batzuk sartu berria, beste atzu bigarrenekin, beste atzu postrea ditxoiten, da, bueno, ba, hori, da, zukalda eta daukan, zaiena, eta azkenean, bueno, ba, tensia egoten da momentua, egia da hor, badaudela bi ordu, non, bueno, ba, mugimendu asko goten da, eta, bueno, zerbitzariak anede, edo presa sartzen, edo delakoa, eta... Bueno. Honik aukeran, nahi xa dut trisa hori kozinatzea, telebistan ja. Behar batzutan,
kosta oitzen jat, ze presioa da nolabait badau, eta benetan, hobetu nola ataratzen dan moruen da, etxian, prisabarik, ardo kopatxo batekin, lagunekin, bikotiakin, ez? Bai, hori edo bakotza dago... bakarrik, zuze zara, ze, betxu, hori badau, bi pertsona mota. Bai. Bata, bikotian edo lagunekin dagoenean, ba, esfortzatzen dala, zeo lan, dotoria itxen, politxa eta, baina gero, bakarri dagoenean, kozinetzen dagoela edo ze gauza edo edo zein jo gitarteko, bai. Eta ni kontrakua, bueno, kontrakua besta, baina ni bakarri nagoenean behar, niretako kozinatzen dut pila bat. Nire nentzago berri. Bai, ez da? Ez da, hor, hombre, nien ez izango nire laguna, baina gutxi. Desberdin, hori, desberdin txasunik, ez? Ez, hor, bueno, ez da, hor, jesan, nire nentzako berri nilet, eta, hemen padre, hori da, bai, urpixkat. Urpixka botakotzat, vale. Errexau kozinatzeko, hori da gure obibidea, nahi dut esan, hasi errei be kamara bat uste maio, ba, seguro lasei, azte bukanan gustatuko zaila bere kamarakin jun, eta tximele eta grabatzen ibiltzea, lasai, erreportai bat horren inguruan itxea, ero, baina, bueno, hemen lanean gaude, eta lana, bueno, lana da. Garrantzitsua da, gustoko izatea, nahi eta nahi ez, nuk usteot, hori lan batean euneko irurogeia, erogeiago da, zure lanean gustora egotea. Sortia dugu. Bai, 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 bueno, eta lan guztietan, eh? Askori gaztakit, gustatuko zitzaien... Bai, ez dakit, komunak eta etxeko komunak konpontzea nahi duen moduan, baina tokatuko zaio, bueno, hiltxa eroa danak, ba, beste batentzako, presaka igual denboraz larri bili eta, bai. Eta korrika eta presaka normalen gauzak, gaizki. Hori da. Normalia. Bueno, hemen txe, bitxak kozinatzen, eta bai. Ziazer baia, ba, euskagunez, egingo duguna da, hemen txe, apurtxo bat. Bueno, ba, iragazingo ditugu uretatik pasa osteko, bai? Eta gero daukien urdana kendu. Naditugu lehorrak, honek. Vale. Beraz, lagunduko zazu zegoor. No, nima... Torre nirekin. Baina usi, baina usi. Bueno, ez da, jarri hor, odan, txak. Eskerrek asko. Zerbe gehiago nagusi, guiara beharko dugu. Zerbez, joan horra, ontsa noia ni. Vale, baina, hartu, hartzeko. Eskerrik asko. Bai, ez bustitzeko, esaten nuen, holan, txus. Ah. Ez ikintzeko elur guztia, oso ondo, orain bai. Oin bai. Ola bai. Ontxe hor jarri dut, egurrezko. Ah, bueno, bueno, bueno. Oin iragazingo duzu, bai. Hau, egosita ite bai duzue, nahi baduzue, bak izue, zia zerbak, izostua baldin bai duzue, oiek egosita hori, beti garrantzitsua da, bain egosita gero, ura ondo kendu, bestela, bueno, ba, Patrik atzo esaten zuena, ez? Gertatu alza eguna da hemen, ostorean gero bere ur guztia botatzen hasi, eta bai. Urtsu ustea hori, eta... Hala da benir guztatzen gate, txorrotatik pasatzia, bai. Eta hola apretatzia, baina bueno. Estutzia. Holan be, bai, estutzia, holan be, ondo dauz. Oso, eta ingo duguna da, hau, erretiratu. Oso, bikain. Eta, hola, fin, mostu. Fin, mostu. Hori bueno, da. Ba, arrainakien da, legunen, lagun bat etorri zaitzai izan hori, ba, ez, gaur egun entzuten da, ez, gizakiaren erruz. Bai? Ba, nola dagoen... Itxasua metalez beteta. Dana, beteta. Eta arraia jatia, eta ez da gizer, ba, arriskutsua dala, eta... Nik egaluziak nik... entzun, merkurioan agora eta bera da... Patri, zen nahi duzu esatea, ematen dau, SBS ez dala, osasuntxua. Ni zen nahi duzu esatea, bitu, ni nahi hau munduko arrai guztia jatea egunero, bai? Saltzen dizkiguten, jaki, prozesatu, eta horiek dena jatea baino, eta ziur, osasuntxua goa izango dala, egunero, ba, hori, egaluzia eta jatia, zenbat, ez dakit, itxasuan bai egia da, eta aurkitzen dituzte, berun... Mikroplastikoak eta holan bai, bai. Bai. Ja, ure eratia be, ure eraten bosua botillakua be, hori, mikroplastikoak dauzka, ura be, zin. Ja. Bueno, gaina horrek gauza horiek, gero gehien batzen direnak, metal horiek animalien erraietan eta gibelean da batzen dire gehien bat, hori, normalean, beti, kendu iten du, arrande gain ja gaur egun, bestei norbait ekartzen duen, mani badukat gustatzen zaititea, pate bat sapoaren gibelarekin, oso goxoa eratzen da, baina gaur egun ia inork ez du erabiltzen hori, ero makaiagoaren gibela ero inork ez du eskatzen, ez? Orduan, lehen gota bain, arrandegien saltzen baute, ero arrandegien badago kontrola pasaditu uste, eta, bueno, ba, nik uste dut, janaldo gula lasai asko, ze, bueno, ba, zuk esaten zen du, ez? Dena da arriskutsu gaur egun, ba, da, bueno, ahoa itxi, eta hoxe. Eta ze jango. Ezer, ez jatia, ba hori, ez. Ez da, okerarik. Nire lagun batez zeukan, astoa holan.
erakutsi zion janga begoten, eta ikasi zuenean ilintzana, astua. Aiene, koitxaua, mesedez. Claro, hemen txek, gazta krematxua eta ziazerbak txikitu ditxugula. Hau, nahazi ingo, eta gazta krematxuak berez, eta holan ziazerbak bezalteatuta, ez dauk esapore, holan, haundirik, pe. Dauk esapore oso, oso fina. Orduan, sartuko zau mozzarella gazta, apurtxo bat, bai. Ba, bueno, ikut, beste ikutu bat emoteko. Baina beste lau, gatza eta piper baltzakin bebai, hau bete garrisa izaten da, ez, holan, ba, rabioli batzun dako, pastakin, mm-hmm, da, holan, bai. Asko jaten da. Orduan, hau, prest, vale. Esan dakoa gatza, eta piper beltza, hemen eta, erronkariko gazta bat holan ez, ez? Ba ez, nahi dugu zehose fina, zaskinean izokinak, badauka bere zapore, hola, dauka gantza pila bat, orduan nahi dugu zehose freskua gehiago. Oso. Ez, nik ez dakit ikusi duzu noiz baita, izokina Roquefort gaztakin, ez da zerbitzatzen. Ez, dut esan. Holan, gantza eta gantza holan. Egon goda agien arrezetan bat, egon goda, baina ez dut esan. Baina, bueno. Bueno, ba, hau, berunen kontu honekin, hor badaude, ez da, inietzau mitoa diren batzuk, zesatute, bueno, astegiko arrainak, hobeak dira naturan daudenak. Aztegikoak berez itsasoan hasten dituzte. Ez badira amu arraiak eta horrela, holako izokina eta dauzkaten aztegia erraldoi hauek ero, eta egaluziakin bere egiten hasi dira, horrek itsasoan daude. Orduan, arnazten duten ura berdina da, ez batzuk eta beste. Orduan, nietzako hori, ez da izentzu asko dukan. Salda, eta salda ez da komeni, ez da egitea buruekin da, ze beraien buruko atalean dago batzen da, ba, metal pisutzu hauek gehienak. A ber, ez jakintasunetik, nien naiz biologoa, ez, baina ni uste gehiagizko dela eta esan dugun alen. Aukera nahi munduko arrain guztia jan, jatea baino, bueno, ba beste mila gauza prozesatu ematen dizkigutenak, eta egunero ba, gure eskura dauzkagunak eta jaten ditugunak. Baita hori, aztegixetakoa, ez tala txarra bakarrik dauzki hor kontrolatuta, hori geri ibiltzen die, eta, ba, bueno, jana ematen dutzi. Jana ematen diete artifizialki, hori da, jana. Hori da. Benez, bueno, naturala, iztu indadanak egoten digisa joa, gero antibiotiko pila batez gaixotzeko, eta, bueno, ez gara, ziko, zepein baino goietan itzein dugu aztegietan nola egoten die, baina, bueno, naturala, azkenean, bizitza bezala. Bueno, eta arrainekin gabizela, untxe, ikasiko du Patrizia Beitelik zigorrek esan zion bezala azala kentzen arrainari. Kendu garaldion bere horrek azala izuginari. Bai, oso ondo. Bestalde erantza hobeto. Bestalde erantza hobeto. Zu eskuma izan da, eskerre erantza hobeto. Ez. Fina? Handik onantza. Haiene. Ez. Zigor. Ver, ez tozta zu argi esaten zigor. Toki pixa bat. Hemen. Hartu. Baina erakutzin bestazu edo egin inbiosu. Ez. Hemen sartu, azalera arte, eta ero hau, zapaldu. Eta ero, etzanda, rara, mugimenduarekin holan ez, hau ez da holako japoniaren laban ona daukago, baina beti ala ere, eta berantza zapaltzen, baina horrela. Ez horrela, ze bere egin gara. Vale. Ez horrela, ze gorantza jungo gara. Orduan, da berrogeta iru koma bi gradutara gutxi gora bera. Osa ez dukonaz, berrogeta iru koma bi. Eta bestela, azalarekin jaten badugu, zora garri dago, azala jaten dala, Os, a ver, azala, sentitzen duzu azala beran? Ez que nabil... Ez berau, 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 berantza, berantza, hau, altzatu gehiago, altzatu holan. Eta indarrein berantza, ez berantza. Berantza, berantza, berau indarra, sauz, azal, bai, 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 haragi eramaten ari zara, hor. Hor izin gozan puntu, hor, azkenian oine batu diozu, hor hartu diozu, hor. Ez dakit egurrak nabilen, no, ez? Egurra, ez da, jungo. Txan, ah, azala eroso, apuro. Bai, hartu dut, ja bukaera, baina bukaera baino. Baina, hasieran esan dizuan, hasieran hasi gara zara, pixkat, hemen aragi hartzen. Bueno, praktikatzen guango gara bestela, gero, hola, hemen tira, puntu hontan oso ondo juntzara, hau da esan ditzu, bitu hor daukazu ondo. Eta, ero, baina, bueno, hau. Betxo, hau eskuak intekendu da, bai. Inorrezta jaio ikasita, eta bestela, plantxan inbar baduzu, Nik gero ingo dut, behitu plantxan ingo izuet, erakutziko izuet trukon bat, erakutzi nirroen egun baten, ez? Patria azalak entzen. Bai. Ingo du, jarriko dugu, zu bizian azalaren aldea, pixka txigortu, buelta eman, eta zela bera bakarrik entzen da. Hori ikusuko zu, baina bueno. Oso ondo, ba, haukenduko zatapurtxo bat. Oso ondo. Eta ero, jolasten hasi barza, gero hemen... Bai, margotzen edo... Bueno, edego, itxura eman behar diozu, ez? Plastikako klasean sartuko gara, eta... Zuk, txikitan, egin zenuen buztinarekin...
gure garaian zenizero egiten ziren. Bai, Dano jugeien etxera. Zeramika klasietara apuntau nintzen eta olakoak egin nitxon. Ah, bai, horrezan errexena, holan txurruzkuak egin. Claro. Oinarri bale lengo eta ero bildu eta ero jun batzen. Bai, gero, antzematen hauen nerea etzala ainona, ze joaten nintzen ba, lagunen etxera, eta euren gurasuak zeukin hor sukaldian, ba, eurak egin jako bai. Artisautza. Danik nire maiz dut zan, ama, ez tozu gura hor sukaldian jartzi eta, ai, esume. Ez que zurea, politxeia eta gorde egin dut hor, ondo, ez apurtzeko inoz. Zerroma da, nire amak beti jartzen zitxun danak, baina nik gaur egun ikuste ditxut holan nire artelanak. Bueno, eta ez dakit nire semianak jarriko nitxun, eh? Zeba? Bueno. A ver, Patri. Ez dakit hori maitxasuna da, bai. Hori da, guraso zarenean jakin, betxo, nire semia bak izudala munduko txirrindulari honena, futbol jokalari honena, matematik eta noberena. Baina, zuk zer iso esaten duzu, ezke, badauz guraso batzuk, zenik badakitzu, hilo baketa badauzka ala ugari. Bai. Orduanik, badauz, ikusten dut lan nire koñatuak eta, eta esaten, hori jo, ezke margotzen dau superondo. Ezke daki ingelese superondo. Ezke itxin dau korrika superondo. Eta ikuste duzu umia eta esatu zu. Bueno, ba, ai, baina diren, normal, baina ezke, karo, ba, maitxasunan begira da. Egia da, gauza dien moduan, eta inoz ez dira konparazioak inbehar, umetan, ez ez. Hori ez da zuen, ez hazi, ez daki noren semea, behira, ezke horrena bira ze margazki egin ditun. Bueno, bai, eta baina beste zerbait. Hori inoiz. Ze, hori guraso askok daukate, ja, ba hori joera hori, ez? Benetan? Artutak, bai. Bai, ba, novena, jo, zureak ikusita, jo, behitu, idatzi daue, ez da, nireak inez, lur. Bai. Lur idatzi dau ez da izer, eta beste honetara, ez? Eta, jo, eta beste usuek dagoeneko ja bere izena eta abizena idazten dagir. Bueno, eta? Bai, ez dauzetan. Beitu, hemen induguna, zigor, bai. Ostoreakin, bueno, nik marraskisa hemen indot irukisa. Bai, platan bat zizu gero. Bai. Orduan, hemen txe, jarri dugu arraina. Bai? Eta gero, arrainan forma eman dotzagu apurtxe bat gainetik hartu dugu ba sentimetro bat edo bi. Eta ontsaziko gara ba, gure platera edo muntatzen. Oinarri xan, olako gazta krematxua, zia zerbakin. Bai? Gainean, joango die, barren gorrixak. Vale. Duxel erara, hau da, fin-fin moztuta eta erregozitxa. Gainean arraina, hau hemen txe, eta izokina ingo duguna da, eskaiakin, gatzakin eta piperbeltzakin ondu. Holan, vale. Zapore apurtxo bat gehiago aukitzeko, beraz. Hau, erdira, eta hemen txe, gatza, piperbeltza, eta botako vale. Zaube bai, eskaia. Gero ingo, ostoria gainetik bota, horrek, bueno, arrain xehetasunak edo margotu. Vale, oin imardu, gaineko geruza jarriko dio ez dena. Hori da. Moztu berdina, era berdina, nes? Hori da, eta soberakinekin, ba, emongotza bolan forma atzuk, arrautzakin margotu, eta labera. Vale. Eta lehen esaten den duena. A ber, honek, ba, bueno, hemen, kontu izan badugu hasieran, ez badugu arraiarekin ekututa, ba, gizu, bilduta, bueno, ba, Patrick, uste, ia zein zituela olako palmera batzuk, ez? Ostoriarekin indako bai. Palmera batzuk, orida. Oso erresa dana, eta oso goxua eratzen dienak. Bai. Ta, irtera demai osu, eh? Ero, bueno, ba, oin ingo dena, ez pixkat, eskatak, animatut, eskata pila bat eizki osu, eh? Jo, ezke bidixokua da, benetan ikusgarrixa, eh? Ah, artelana da. Artelana da. Ikusten da, denbora hartu zuela, hau nola ondo egiten dori. Bai. Guk ez dauka hainbeste, beraz, ontsa ingo duguna da, holan itxi? Bai. Holan apurtxo bat, ba, bai, erbetiko, azkenien bertan barruen kozinatzeko behero behar duena, bueno, ba, Wellingtonean deien dana, ez? Aldan einean, dana zuku guztiak eta hor barruen geratzeko. Hori da, eta izango zen, ba, marraztia, bueno, izatza edo bustana izango zen, holan eskatakin, da, gelatina xaflak eta egoten dien bezala. Bai. Ba, holan. Bai, gutxi hori da, hori. Bo, ekimen polit batekin gatoz, horre, iparraldean ari dira egiten, eta horre ari dira, ba, herriak desasfaltatzen, ero, esan dezagun. Hau da, bidiak kentzen? Bueno, asfaltu aldan einean, kendu ez dute kenduko inda dagoena, zoritxarrez, ero? Bai. Baina hor, Lapurdiko biriatu herrian, horre, hasi dira, ba, bueno, aldan einean ero, ba, gero eta, ez da, bertako asmoa da, bertako landareria zuaitzak eta landatu aldan tokietan eta gero asfaltorik horrez jartzeko, bai. Eta gero, hori, horko hortik ateratzen diren fruitak, ero barazkiak, ero sartzen dutena,
ba, herriak, bueno, egin modu bat, herrian banatzeko, herriko jantokian dako, ero dena dako, ez? Ba, ekimen hau, Andrew Hawk izeneko baten bueno, ekimena da, bai. Eta kontua da, hau argiako podcastean bota dute, nola, ba, Andrewk esatezuen, bere Baionako lagun batek, han arrasiaren inguruan, ba, landatu zituela zuhaiz batzuk, eta holako baratzat ez da izan, eta eskutiz bat jaso zuen udaletxetik. Aha. Esaten, bueno, ba, ondo iruditzen zitzaiela, bere ekimena oso polilla zala, bai? Baina horrek erleak ekarria zituela, eta ero erle horiek jendea ziztatu. Zena izu, esatea. Bueno, ba, haizu, erleak hemen beti egon izan dira, eta oin pentsatu behar bagu gure ongizatean bakarrik, eta beste guztiarekin akabatu, ba, zer. Eta honek, bueno, basmoa da, eskoletan da batez ere, ba, inguruan, ba, bertako zuhaitzak, eror, ekimen ezberdina daude, kanpoko zuhaitzak, baina hemen ematen dutenak, bertakoak, zagarrondoak, udarrondoak, eta horrelako landatzea, eta gero horiek, bueno, ba, banatzea hemen, eta herriak bueno, baliatu alizatea hoi jateana, ez? Hor pixkat, elxen egon ginen, elx, hiriburuan, eta antaktila dauzkate. 200.000 datil palmondo dauzkate, eta han, herritarrek aukera daukate datilak hartu, eskilaraekin jun, eta etxerako datilak hartzea baimendu da dago. Bai? Ezin dituzu saldu, bakarre dira zuretzako. Eta zu janan, zuretxian jaten badituzte, egunero 2 kilo datil, bai? Hartu eta 2 kilo datil, jun eta hartu zuretzako, baina ez saldu. Eta ekimen hori, ondo dago, ez? Orduen, bueno, hori, eta gero daude, ba, Google jeina buduko proiektuak, non, da, dana olako desestruza, eta daude eskatak... Zer sabiz, esaten? A ber, hau nahi zenuen egin, ez, Patri? Hori claro, zan egin bilatzen egin zinela. Google jein bezalako politxa eta arrakasatxua. Hombre, antxakurba badaukate lorakin egin dakuseatik, ez du gingo eskatak horrela bueno, romboideak eta... A ber, saiatu naz nire onen haitzen. Orduan, hau, bueno, denboraz larri gabizenez, hau bukatu egin got, arrautzakin margotu, labera, 40 minutu, 180 gradutara, eta gero garrantzitsuena da goxua egotea, ez? Hori da, hori da, itxura inori ez egin burta. Hori da, guri behintzatez. Bueno, eta hemen txea daukau Jonek esan dagoen bezala, krokodiloa gehiago... Burua ematen da, egia esan. Baina, ez da. Baina, bueno, eskatak, eskenean betxu, politxak eratu di, ez da. Nun, eskatak, nun? Politxak eratu di, da. Baina, nun dauden eskatak? Hemen txea, eh? Betxu, ikutu. Bai, hori bai, eh? Bueno, bai, hemen txea gure izokina, eta, ba, mostuko guia barrutik zelan geratu da, no se. Hombre, ina ongo zen, segur. Bai, hori bai. Hau da goiaz. Mostera. Bitxu Aitor. Ino. Bai. Ze ona. Ina. Ni gure txean bitxu izokina jaten dugula gutxi egin da, eh? Osa, gure humek jaten dute... Eze behixak gordi. Gorri. Bai, gorri aldera. Eta asko gustatzen da. Uai. Bai, honek ere, itxura. Ezin hobea. Holan bat zerbitzak gologan. Gure izokina Wellington erara. A ber, Wellington dukesak zer dion? Olan, laban barik? Bai, ez? Bueno. Mosten da? Mosten da. Eskuak ineta be, bai. Bai, kremata, gazta, beroa umar du. Enput. Baina, bitu. Izokinakin oso gozua, goletezan, azpizunakin oso gozua, baina izokinakin be, bai, bikain geratzen da, espinakin, gazta, kremakin, oso oso goxua. Beraz, bueno, guk hau bukatzen dugun bitartean, zigorrek ze prestatu bideu? Izokin kontuekin jarrituko du. Ah, bai. Eta nola prestatu bideu. Ah. Sorpresa. Izokina, koko saltzarekin eta barazkiekin. Zerbait ezberdina holan tropikala, egia zan, ez dut aurkitu esteka nuna atara nuen errezeta hau. Azuin jatzu. Bai, esteka nuen, klikatu, baina bueno, oso errezadan errezeta bat, azkar-azkar egiten dana, dena momentuan egiten dana, eta erakutziko izuet, bueno, ba, teknika bat, nahi izan ezkero zuek azala
kendu izokinari eta errexerrez inungo aragirik eraman gabe, segi gurekin, eta adi errezetari. Izokina sartaian bi aldetatik markatu eta gorde ingo dugu. Sartagi berdinean kipula eta baratxuri erregosten jarri, eta bi minutura bi tomateak gehituko izkigu. Utzi beste pare bat minutu erregosten, eta ero ziazer bat gehitu, eta beste minutu bastez dena salteatu. Ardo txuriarekin busti, espeziak bota, eta gero koko edariarekin bustiko du dena, gazta bota, izokina bertan sartu, bukatu, eta zerbitzatu. Oso, no? Orduan, bueno, ba, esan dago, errez egiten den gauza. Sartaia oso beroa, nik etxean izokina egiten dudanean, oliorik ez dio botatzen bat erez. Bai egiten dudana, lehengo, ba, hemengo aragiaren aldea, ez? Gatza, botako du, piperbeltza nahi izan ezkero, batzuk esaten dutela, piperbeltza hemen ez zela bota beharko, bizitza guztia hori da magoite, baina hemen askotan zaipatzen du, espezia kontuz erreiten direla eta. Bai. Ba, teorian hemen erringo zan, baina nik. Eta zapore txarra ematen diotela. Bai, joni, piperbeltzakin eskat, noiz, suertu du, piperra utxa edo, bai, bai, kuminoa eta baina... Ni piperbeltza? Piperbeltzakin ekesta tentzun. Hori, entzun dutena da, oindala gutxi, bueno, bai. Ada peraiadak eman zitsun nola, truko batzuk, arraina ondo kosinatzeko, ze batzuk bilurra dauki, ba, itxasteko... Sarta izarra ero izan ezkero, ze bai, itxatzik ez ere truko bat ematen. Hori da. Eta, bueno, trukua zentzuduna da, baina da, sartagi bat erabiltzia zu oso altuan. Hau, keia botatzen ari danean, hau zeuen, tope. Hori da. Eta gero, ba, hori, olixuakin margotzia, lehengo alde bat, kosinatzia, gero buelta emotia, eta, ba, hori, olixuakin margotzia. Hau da, olixua aldozu sartaginera bota, baina, obiagoa dela, aragisa berdan, nahi. Horrekin margotzea. Hor, egiten dana da, olioa oso beroa bada, eta botatzen dugu hor momentuatean errein alda olioa. Bestetara ia momentu botatzen dugu. Claro. Eta esan dakoa, izokinaren kasuan, hau izokinarekin egiten duz, hemen ikusten da ja dagoeneko, nola, bai. Koipea botatzen azidan, izokinak berak koipe pila badauka. Eta orduan, nik izokinari ez dut botatzen ezer. Eta bal, atuna ero erabiltzen badut, pixkat bustingo dut, plater batean euki olio pixkat, bai. Ero oso nada espraia. Horre, iten duelako pelikula fin bate olioarena, eta horrekin bikain. Orduan, azalak entzeko, bueno, alde bat indiogu, bai. Gorritu zaigu, eta oin, galdarrastatu bat eman behar dugu, hemen, beste minutu bat, eta ikingo duguna, minutu bat eramaten duenean, atera, eta ikusiko duzu zerrez azalak entzi zaion. Eta hau, izokinari, lupiari, urraburuari, nahi duzu nahi, azalan aldea, ematen bideo zuelan, bixi, segitun gero kendu itxezeo guk. Hau ikasi nuen, suberoan, ite genuen lupia geneukan, piperro hori saltzarekin. Eta ite genuen lupia lehenengo markatu ite genuen plantxan azalaren aldetik, bai. Gero buelta ematen genion, eta ero azala kendu ite genuen, eta ero uste genuen olako erretilu batean labean sartzeko, eta zerbitzariak eskatzen zutenean, azken golpea bi minutukoa hor labian emateko. Orduan hau utziko du, eta gero hemen, olio berdina, ja, olio horik estio botako, hemen izokina bera bota digu. Ai. Tipuleta bat, eta baratxuri atal batzuk, hemen, pare bat, erregosten jarriko ditugu, eta ero, esan dakoa, tomateak, gero, ziazerbak, ardoa, eta gainerako, dena, hemen. Oban, krematxo bat, bai. Edo saltzatxo bat. Ba, saltza bat ingo, saltzen izango, eta gero, ataletan, ez du osoa utzi dut, arraia, gero, azalak etzeko danai. Ui, zein dizu. Salto. Ba. Ai, ondon, no. Ai. Izokinako saltoka ibiltzen die errekan, nik pentsatzen ari zara sartaginan illa zauzela, baina... Zemen inbiar duzu hartza moduan. Fa! Erreka. Ikusgarri da, nola, Jo, bai, bidixo horre politxa die, zuzenien ikustekuak... Baito. Eta baito, ja, sartuta hemen konturatu bakarrik... Konturatu barik be, atara jatzu. Hartu, sartu, eta hemen, baito. Ez dara magu, haragia, zer. Dana, azala bakarrik. Gero hemen nik atza botatzen diot etxean, eta, ja, gero, buelta ematen diot, aldea usten dute egiten, eta holan bukatu egiten du. Baina, a ber, gorri dago hau, pizkan gehiago kozinatzen du nik, ez pentsazkoz gehiago kozinatzen dugula gure txian, Apurtxoa gehiago. Apurtxoa, tipuleta. Oso ondo. Eta berakatza, eta venga, horrek ataleta moztuko jo bitxaten. Oso ondo, eta, bueno, gaur, ostegun biralak ditugunez, zigor ez da akordatzen ez tekan hundik atala dauen, baina, bueno, errez da biralen bat izango san. Bai, basan. Eta horregatxik bat, beste gauza biral bat buruz, egin bidu berba. Zein? Eta interneten bebai, sukaldaritza munduan dausenak. Gauza bat ditzen dira food hacks. Hau da, truko
trukuak edo janari trukuak. Trukuak edo. Sukaldaritzarekin loturakoa. Sukaldaritzarekin lotura dukatenak, ai, batzuk miragarriak diena, esaten da biela. Beste batzuk, bueno, ba, ez dakit, zentzudunak. Ala bai, nola, lehenengoa. Ardo botila oreak zabaltzeko erabili. Intxaurrak burtzeko gure bizitz... gure etxian beti intxaur saltzean egiten da. Ni beti nire lenguzua Pablo, gogoratzen naiz beti botila baita batekin garbilutako botila bat, mesede, noski? Hori logika hutsa da, ez azkenean zuk arrabola bat espadozu aukitzen etxian, bai oreak zabaltzeko, lusatzeko, hori intxaurrak apurtzeko, edo gaztatartan oinarri jandoian gaietia be apurtzeko, horako gauzak erabiltzeko. Eta hemen, zehazten dau, kasu honetan garrantzitsua da botila garbia egotea. Oh, eskerrak abisatu digula. Sentzu duna bebada. Bueno, bestia, baratxuria poto baten sartzea, azara da dana, gero pote hori ba itxi, holaxe astindu bat eman, eta ba oran esaten dabe, ez, azala bai, kentzen jakola. Bai. Ni probatu dut, eta eunik ez da hain... Ez da beti pasatzen, ez? Ez, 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 erre, gero, nobera kaskaten bardo, bai, golpe batzuk eman da, baina, zuk, badukazu, itxura, Patri. Nik bai, beti. Golpe bat eman, eta ero, hobeto askatzen bai, da, ez? Zuk ez tozu ikeri. Hor berdin duzu, bai, ah, golpe bat ematen diot, baina hori da berdin azkenean. Horre golpe bai, batzuk hartzen ditu, eta... Baina nik labanakin, holan, edo bestela eskuakin, eta bai, ez dakit, oitzuria da, beti danik holan enjotelako, ze saltze dituzte holako gaiuak, bota. Bai. Txerri tomateak, tomate bai, lehorrak oliotan. Osondo. Saltze dituzte gaiu batzuk, lehenko unian gabizen berbaitzen, ba, holako, bueno, oinarrizko tresnak sukalde beten, ba, holan, azteko. Ba, azaltzen. Bai. Eta gero, zoiz, beste sukalde batzutara, eta daukiet, gaiu bat danatarako. Hau da, hori ez, berakatzak zuritzeko gaiu txikitxo bat. Bai. Zagarrai bihotzak entzeko beste bat. Marrubixei hau, ostuak entzeko bebai, bat berez isa, bueno, ez da biarain beste gaiu batzuk, be... Aki, labanakin, logikakin, eta o, baratxuriakin, bueno. Gero, honen dako, ez dakit labana erabili da bien edo, ez? Ze beste truko bada, hortzetako aria, gaztak eta tartak ebakitzeko. A ber, nik hortzetako aria erabiltzen dut, eta horrek argizari antziko lako pelikula eta zerbait badauka. Mendazkoa da, freskoa izaten hori, di horre. Eta hori da, zaporeakoa da, orduan, hori... Igual ikutu bat emateko mendana gaztatarte bati edo lan igual esan da. Ba, horrek esaten da beha azkenean fin-fin mozteko, baina, bueno, agin garbitzaia esian be, holako ariban normala, ba, ez? Nik gaiu hau erabiltzen dut, ta hau listo, oso, a ber, oso etxe gutxitan egoten da, eh? Hau labana deitzen da, eta honekin gazta moztu alda, kontu zibili behar da, baina, ez da, ari batekin astea baino, baina, bai, nik hori ere ikusita daukat, eh? Eta ez du balio gazta guztientzako, eh? Neiko Hore, freskoa izan behar du, lehorra bada... Idia zabalgazta bat, esan goztasun nola moztuko zuen honekin. Horregaz ez. Naiz, eta tente-tente jarri, kostako jatu. Beste vale, truko bat, txorien azpimarratu duguna, esan. Zia zerbat, venga, jarraitu. Beste truko bat, hori, sotzak eitzeko lako, borre, moldietan eta salda, ostia. Baina, karo, da igual, kopurua hobeto kontrolatzeko, ze batekin behesto zu asko behingo. Ez, hori txorienen, lehenko txorieneko zaioan, engenen salda pastilla, konzentratua, saltzen bai, dituztenak. Ba, orduan egin duzu, salda bat oso konzentratua zuke txian, bai, birritzen duzu gatzpila batekin, holako isotz molde batean sartu, isoztu, eta gero erabilizuk hori, baina salda, ba, salda bera, gero zer, holako saldatxo espada konzentratua ez duzu, zer, egin, inbarko zenun, salda bat hartu eta murriztu pila bat, geratu arte lodi-lodia zerbait, eta hori, horrek badauka zentzua, bai, ez dela? Ba, ez dakit izan izango dan truko hau. Bestea da, pizza guraizeekin ebaki. Nire txea nola, egiten dugu. Nirien be bai. Ah. Nik ez dago dau pizza mostekua, da gainera erosua. Pentsa, igual italiaren baten dako bai. Baina, bueno. Trukuak hor. Errezetia, zelan? Zia zerbak, ikusi duzuen, momentu batean badaude. Piper hautza. Koiara kada bat. Bai. Txorra gero. Oreganoa. Beste koiara kada bat. Beste, bi buelta hemen. Oso da. Eta orain, ardo txuria. Hau. Murriztu pixka bat. Eta koko esnea. Eta gazta pixka botako dugu. Olako parmako, olako gazta birrindu bat. Eta gero, izango da bakarrik, esan dakoa, guk hemen ikusten da gure izokina, ba, gordini daukagula, bakarrikin duguna da, pixkan markatu hemen, bere zaporea eta gero, bai, gainerako osagei emateko, eta gero izango da, bueno, ba, hemen lortzen dugun, saltza honetan, bukatzia. Eta hemen, bueno, ba, plater bakar bat izango genuen,
Zereal batzuk, ero, nahi izan ezkero lehengo sartua arroz pixka bat, ero harta txikia, ero labenean. Berotzen, oza, betetzen dau. Hau, koko ez niaken ja. Izokina, bada rein bat pixutzua, bete iten du azkar. Bai. Eta nik uste dut, honekin, eta zer gutxirekin gehiago, ogi pixkatekin laguntzeko, Patri? Plater bakar bezala, hola zigorak esan da, bezala zereal batzukin, entxalada batekin edo, listo. Bueno, ba, honi utziko diogu, pare bat minutu, irakiten, gatza, piper beltza, bai. Gero, gazta botako diogu bebai, bertan, eta izokina sartu, eta hori, hiru lau minutuan inda ongo zan, baina, bueno, horrez dago, gauz askorik ikusteko, beraz, horrein txegatuz. Gitxin da eromen da. Bere puntuan. Asi gara, ja. Ba, ez da, kolore politxa. Bere puntuan zein da? Ni, lodisa, sí. Ipintxeko? Jo, nek esan da, ja, geixa bezka gustaten da. Holan gustaten gako, bera, vale, eh? Bale, bale, bale. Ah, exigentzikin, eh? Exigentziak ez gomendioak. Ah, bale, bale, ni guzten nuen exigentzia ziela. Ba, gomendu joan. Bueno, ba, listo. Esan dakoa, ba. Sartu gure izokina. Eta orain, saltza zoragarri honekin. Eta tropikala, gaur, kasu hontan, koko saltza honekin, busti, perresil pixa bat, euskaldun bingo du. Gazta botatza zuen bai, ez da? Ne, bai, bota dira, sartu duanean. Hemen daukazue, gure izokina koko saltzan eta barazkiekin. Eta untxe jatera. Bueno, bauka bere puntuan, hau zure semarabe jango zabien, behitxu, bau, korritxo barruti, beraz, bai. Bai, behitxu, holan, hau, hau da guri gustatzen zaigun moduan, holan txik. Ba, gustat... La Rosa. Bai, bai, La Rosa, La Rosa. O La Araña, La Araña. Mm. Ondo, eta kokoak ez dira ematen horren besteko ikutua. Esne gainarekin egitea badaukazu errezetago, Bai. Berdin, berdin. Eta gainera, irabiatu barik ze holan kolore danak eta geratzia da puxketak eta, ba, ez dakit, beste gauza da. Ondo geratzen da. Ba, honekin bukatu du ostegun viral hau, eta bai. Bihar ostirala, ni Japoni aldera noa, baina... Zerbait ezberdinak garriko izuetan. Bai. Bai, ba nik sorpresa, zehenaz akordatzen. Oso ondo. Agur. Oh,